Kolektiboa islatzen du. Nire kasuan, gaur aldaka horreitik ondo ez daukadanez, ibilbide zati bat bakarrik egingo. Gizarte modernoari begira. Eta gizartearekiko dugun ustea. Hasieran esan dut, garrantzitsua da lekua egitea. Eta ideia horrekin berare pertsona gehiagok maitasunez eta harrotasun komunitate honetako kide izan nahi duten guztiei jarrai dezagun babesaren eta apaltasunaren ideia ekartzen duen ugaztuna.